kukurrukutaztoak arantzan, zerbaitek astoratuta ikidirantzan. Ariman zuriz bete da gure gaba baltza, hildakoak da bizixak dantza eta dantza. Zagozaretak azkezurrak, zurginak eta mamuak, gaur denak dantzan ari gara, auzoko akelarrean. Arimen gaua, gau beltza, gaba baltza, askotariko izena ditu urriaren 31-tik azaroaren baterako gauak, baina guztiek ezaugarri berbera dituzte misterioa eta beldurra. Debagoienean ospakizun egun bihurtu da gaurko eguna eta ia herri guztietan egingo dituzte ekitaldiak. Guk hori etxek jasoko ditugu gaurko erreportajean eta lehen geldialdia Arrasaten egin dugu. Piztu kandelak herri-zerri, tamargotu aurpegiak, trapu zaharrak, kastaino errea, antzinako historioak. Gaur hemen ez da Arimen biltzarra elkartu da zeuek parte hartuko uste zer da zuen egitekue gaurko iluntze hontan? Panderu, jo. Panderu, beste batzu trikitizak joko daue, baina gu panderu, Eta kukumarro ere iritsi da, Arrasatea, ez dakitez gaur zure lana zein da panderu jotzi ez aparte? Pixka girotzia festa eta, bizitxasun pixkat ematia gaurko gunari. Ez gaztetan bez nun ospatu, eta aurten animatu nahiz pixka da, gurea berreskuratze hortatik eta pixkat ez, bestetik etortzen dan horrei freno pixkat itxiarren Halloween pixkat alde batera utzi eta guria berreskuratu dugu. Mugimendu abstraktu bat. Eta zen helburua bada bildurra ematea? Bai, gau beltza iluminatzea. Geldia sustatzea. Eta esan dezute ez da ez, pixka bat gau beltza argitu eta horretarako badauzko uste hemen, erakutzi kamera, atzosek, zer die? Hau, zainalatzeko! Argi bat. Ondo, miendako aproposa, ze aurreko urtien egon ginen apur bat nausizenekin, ostras, miendako txarto, baina ondo. Ondo, eta ez dakit ez, helduntzat zer nolako iruditzatzu, ez dakit bainez, Arimen gaua zeu ospatute zeunden, ez? Ospatu, a ber, betikua. Baina, ondo, danondako moruen, ondo. Antzinako historioak, guztiok batera, ustu kalabaza, eta bete ditzagun plazak. Nire kanpinan faten partzelas hartzen txutxiak. Gau hau gustatzatzu? Bai. Eta zeratik gustatzatzu gau hau? Pues porque aldo aprobetxau sustuak emateko, lagunekin egoteko. Eta gaur zer gustatzatzu hemengo ikuskizune Arimen biltzarra zer da gehien gustatu zaizuna? Dana. Bada egun berezixa, niretzako ez dakit, sustuan eta hori ez da sustua baizik eta zauzela bestien hurbilaua. Elkartekin ez zauzela eta pertsonak ez dauzenak hemen bebai gogorak hartzen dituzula. Gu bildurtzeko bildurtzen nahi dugu, baina bai alaitzea gure bestiekin. Así que zatu gara egiten bi gauza batera dantzekin eta dana, baina pixka lortu dugu. Bai, egisa esan oso pozik. Guretako oso egun berezia da, ze badauko igualez, noixia mein etorten gara kukumarruak, udagaraian eguzkilaru egunien eta hola, baina horria egunak be laguntzen dau. Eta hauen kanbio ez, ordutegi aldaketakin, ilunkara, iluna, zua, argixak, gu oso pozik goiaz, oseak, hoixe da dana. Oso pozik egisa esan, oso pozik gaz, ikustia herriko familixa, ume eta nerabe asko ame Monterronen gurekin oso pozgarrixa da. Honekin guk amaitutzat, emuteutza behintzat gaurko jaixai, eta balorazio oso positibuaz, oseak, pozik-gaz. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak osatzera. Gau beltza. Hemen, Arrasateko amaituta Aretxabaletarakoaz, baina Debagoieneko beste herrietan ere ospatu dute Arimen gaua. Beldur denak osatzera.
bai, oso gogo handiz eta mimo handiz prestatutako gaba izan da. Da, bueno, nik oin uste dut puzlia osatu inbiogula, bakotxa bizi izan da leku batetik, eta baina bai, petzeta heldu jakuna, ederra izan dela. Eta, bueno, urte batzu dela hasi gitzen, Euskal Herriko herri askotan moruen, hemen be gure umiek hartu zabien aurreratu egin ziren, da kali hartu zabien garko gabian, hori ez? Oso ondotzek isiela, truko trato, erose. Eta apur bat, euren arrastuai jarraika, eta beste arrasto batzuk topatuta, bueno, hemen be, basala, ez da, gau horren bueltan, bueno, kalabazak isotziana, eta, bueno, badala, ez, iluna eta argiaren arteko lotura hortan, basala, nola baitxeko ritualizazioan bat, ero. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Aretxabaletan arratsaldean eskean ibili ostean, orain hemen plazaren barrenean elkartu dira Arimen gauko ekitaldi nagusirako. Auzoko akelarrean, gira eta bira odeietan, irrintzi eta oiuak. Gau beltza, abestu eta gero bolo-bolo edo txutxak hartu. Ez dakit, ez da beste urtetan ere Arimen gauan alakorik egiten dezute? Bai, normalean bai. Eta zergatik gustatzen zaizue Arimen gaua? Hartzen dugulako txutxiak. Nire ustez, gaua hotzan bakar dut mozorro bat. Han eta june gauzen moduan mozorratuta. Eta zertaz mozorrotu zeate? Kukumarruak. Eta zehati da ez mozorro bakarra? Dalako apur bat Arimenak. Lakuak representatzen dituna. Bai, hori da, gu etorri gare, gaurko gabaz, gure gaba da, eta gure gaba pasatzera etorri gare ona, ez? Audioan esan da bien moruan, zuik lasai loitzeko eta guk hartuko ditugu gaur kaliak. Zer dauke berezi, ez da gau honek? Bueno, nik uste dut gutaz, hilda gauzenotaz gogoratzeko egun poli badala, eta eriotzak oso leku gutxi dauko egunerokoan, uste dut bizitza importantia dela, baina eriotza be bizitzan parte badanez, egun bat hartzia eriotzain lekua itxeko be uste dut importantia dela. Bai, nik uste dut pixka bat gure honeikin jaixo honeikin nahi dagoela jatorrira bueltatzia, eta benetan gaurko gauez ospatu behar dugun hori, ez? Hildakuok be gure bizitzetan daukien lekua bergogoratzia eta badagokigun lekua itxia egunean zehar. Arimen gau bat da, Arimen irteera eta... Arimekin elkartzeko modu bat. Eta zuentzat horrek zer nahi du esan? Maite dugun jentiakin ez dagoen hemen, elkartzia. Eta konektatzia asko, Arimekin eta hemen ez da zen pertsonekin. Ez da italiarra zeharela, ez dakit, ez da Italian alako gaua, ez da Halloween Arimen gaua ospatzeko ohiturarik dagoen edo ez? Bai, Italian Halloween ospatzen dugu, baina Amerikako estiloa, ez hau bezala. Así que niretzat euskalduna tradizioiak superpuritza dira eta originala. Eta gustatzen zaizue gaurko eguna? Eta zergatik? Herririk onena. Lagunekin asko goten garelako eta asko disfrutetan Idakuak gogoratzeko. Gogoratzeko oroitzapena. Eta oroitzapena gogoratzeko. Las cuerdas. Baina, jan nahiko errotzen da bien egun bada herrixen, eta, xarmatxo hori ez, azkenean Arimen gaua, bakoitzai bere lekutik ikuketan dutzu, ez dakit. Nik uste dut,
bakoitzai bere lekutik, baina danoi mobiluten duzkula zeo zer, ez? Azkenen eriotzakin be daukoen harremana, urten adibidez horrei be gure izan dutzaue bere ikututxua emun, horregatik be urrengo astietan dauzen ekitaldixak be horrei buruz izango die. Egisa da Halloweenek asko jandauela eta azkenen leku askotan eta horrek ez, estatu batutatik eta porrat atzerritxik datozen beste oitxura batzun moruen, baina egisa da hemen aintzinan be arimen gaua ospaketan zala, orduen, bai emoten dago eragina Halloweenek daukola gababaltzien, baina gababaltza be antzinan be hemen ospaketan zan, ez? Eta erritual desberdinak itzen ziren, oitxura desberdinak, orduen gu horrek saiatzen gare berreskuratzen. Da, bueno, ez da gaurko eguna borobiltzeko hemen txeatzen ikuste dugu, gaztaina jana antolatu duztela baita. Bai, bapurtxo bat hori datorre esan dutena, ez? Goxokixak oso Halloweenetik ero kutsatuta dauz, eta bai da umi erakarri txendotzan zeo zer, baina bai ikusi dugu beste herri batzutan, eta ez nauzi esateko moruen oitxuria Holandanik, baina hori ez, hotza hasten da eta gaztaina beruak banaketiena badakigulen eskien urte den ziela eta eskien gauza desberdinak banaketan ziela, hori esaten dutut, enau ziurrolan esateko gaztainak be banaketan ziela, ero gaztainak be jaten zienik, baina bueno, guk aurten aukeratu dugu, azkenien beti itxen dugulako zuak emuten dutelako ekitaldixak eta beste ikututxo bat, eta aurten esango, beti itxen dugu zua piztuta itzali, ez? Aurten begoazen beste ikututxo bat emutera eta gu berrixai be zehozer emutera. Oiara kukurrukuta aztoak arantzan, zerbaitek aztoratuta ikidirantzan. Animal zuriz bete da gure gababaltza, hildakoak da bizi